Zer dabil Andre hori oiuka? Zer dabil oiuka? Zer dabil Andre hori oiuka? Jakizu. Eta Andre hori? Eta Andre hori? Jakizu. Zoratuta egongo da Andre hori. Andereño. Berehala ekarri dugu, min handia du eta odoletan dago. Ze hartu duzu? Ezerrez. Bai, zerbait hartu du. Ezerrez? Ez esan gezurrik, ze hartu duzu? Ezer hartu ez nuela esan nion. Oso ikaratuta nengoen. Noski ezir hartu duzula, abortatzeko pilulak. Une horretan mundu guztia sartu zen gelara. 3 erizain berri, beste 2 mediku eta praktiketan aritzen diren talde horietako bat. Gelatzikia jendez gainezka zegoen bapatean, eta aztertu ninduen medikuak atera zizkidan pilulak, ostera salaketa jarri zidan berberak. Ezerrez? Eta zer dau? Ezerrez. Oso izututa nengoen, eta gezurra esan nion berriz, evidentzia oso nabarmena zen arren. Ez dakik jakingo duzun, baina egin duzunak gartzela zigorra ekar dakizuke. Orduan pilulak pote txiki batean sartu zituzten. Pote txiki honetan gordeko ditugu. Honela ezingo dute gezurra denik edo pilularik etzegoenik esan. Pilulak oso osorik zeuden. Atera zirenean ukigabe zeudela ziruditen, odolpizka bat besterik ez, baina bestelakoan ukitu gabe. Handik 2 ordura, detektibe bat etorri zen. Andereño, zuk zeuk egin duzu? Abortatzen saiatu zara? Nondik atera zenituen pilula horiek? Ondoren eskuburdinekin lotu ninduten eskuoera, eta 5 pasei egun pasan nituen ohera kateatuta. Astearte batean gertatu zen hau, eta zidaten legratu egin ostira larratzer arte. Pilula berdina jarri zizkidaten, misoprostol. Eta ordurako ez nengoen odoletan. Behin eta berriz galdetzen nien. Badago edo ez? Baina inork ez zidan ezer esaten. Gau batean praktiketan ari zen mutiko bat etorri zen. Mesedez, ez didate zer esan nahi. Bai, Andereño, abortu saiakera kutxe egin zizun arren, dagoeneko ez zaude ordun. Handik atera nintzenean, nire bikotea eta biok lanik gabe eratu, eta geure kotzea azaldu behar izan genuen. Eta epaileak kasua itziarren, handik gutxira fiskaltzak berriz irekitzea erabaki zuen. Sekulako amets gaiztoa. Eta okerrena, jendea eta lagunak. Baina zer diozu, nolatan ez duzu haur hori edukiko? Neska, haurtxo bat, pozez zoratzekoa da. Baina ez, enengoen bat ere pozik. Erakundea izan zen nire euskarria. Inoiz ez dut umerik izan nahi, baina jendeak behin eta berriz ezaten dit urte batzuren bueltan edukiko ditudala. Baina ez dut umerik izan nahi. Zergatik behartzen naute? Zergatik?